ay, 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 nos vamos a parar. Gelditu behar dugula akordio hau, eta parlamentu, Madrilgo parlamentuan dagoelako. Orain Madrilek erabaki behar du alde edo kontra, eta horregatik gu borrokatzen dugu kontra egiteko. Guk ikusten duguna da demokraziaren kontra jotzen duela, osasunaren kontra ere bai, eta giza eskubideak, eta langileen eskubideak hain zuzen. Horregatik importantea da hortaz hitz egitea eta akordio ekonomiko baina zuzenak bilatu. Demokraziaren kontra jotzen du, egiten dute tribunal paraleloak, legeen gainetik haiek egiten dute kontrol bat, interesatzen zaiena defendatzeko edo atzera botatzeko, eta hori da ikusten dugun, azkenean gizakiok hemen egiten dugula gauzak, egiten dugu botazioetan parte hartzen dugu, eta gero ikusten duguna da multinazionalek benetan munduko jabeak direla. Azkenean komertzioa erabiltzen dute, baina azkenean gure eskubideak hori da suntzitu nahi dutena. Eta horregatik erabiltzen dute horrelako hitz politak eta lana aurkituko dugula eta horrela hobeto denontzat eta lan postuak pila izango ditugula, baina ez da egia, hori da Mexikon gertatu dena eta ikusten da ez dela zuzena. Zetarik ez! Ahotsa.info